Bai, hasi ginela, 80. hamarkadako musika estiloari, estilo aman komun esan hiruron artean, eta hortik joten genuen. Baina, oin ez dakit, suposatzen dut, bakoitzak beran estilo dekola, hiruron artean, eta horrek itzen duela taldeak beran marka izatea. Pasote. Hasi ginenean talde paraleloak hirurok egiten duzen, oin bakarrik dekotnik, Antxon bakarlari bategaz dau. Ja ritmoa hartutzegu eta serioak diren saioak eta gehautan lotzen gara. Disko atera gendunean, biratxu betin gendun, justo irailetik martxora, eta ondo kalkula gendun, gero ja konfinamendu hasi zen, eta gari politxe izen zen, astero joten gendu zen bat edo bi kontzertu, Euskal Herritik, gaztetxe Madrilera behioan ginen, eta ja diskoak azbe ikerrik gendun, zelan jenteak ja letrak eta igual kontzertuen abestutzen zitzuzen gugaz batera, eta horrek ilusioa pilo itzen dutzo edozein talderi. Joko dugu gure disko bakarreko Cisne Disney abestie. Arraru da, estruktura zentzuen apurbet, gure kanta bat izetako, ez dugu inosolak horik puzle moduen intxe dau, parte diferenteak dekoz, euren artean timbre aldetik eta horrega itxik guztien jaku, apurbet diferente dalako guretzako.